ondo etxutan ez da. Zintzeren ditzen helburu da kartel dugu ez, isen igual ospetsu periodikun eta agertzen dizenak eta jente bat erritxik kanpoko eta zintzeren ditzen helburutako bada erresan dakauen jenti kapazia oso potenti daukena, askoak isen jentia ibe biztarat hori dakauen gure altxorra da bai. Eta leire ekarteko asmokan gabiz pre-Covidetik. Gure asmusan bera ekarti aurretik eta larrak emotzea bila pare bai da. Eta toka izan, leire morko pertsona bat gaur ekarti. Askorek bakizue, beste batzuk izan datzako, txapatzen nabil, mendaroko sozialeko urgentzietan, larriak izan eta lan etxezuen. Así que, zeuk izango zu hori mundu ikusten ez dugun antzako zelako lan. Bale, txalo bero bat berai. Atzaldeon, eskerrik asko tortearren, kriston horire hemen zintzeren giltzetan eoti, edu konbidatu nitzunin prepande. Baietz izan etzan segixan ilusio handixe izan hemen parte hartzik, eta baietz izan etzan asko pentsabaik. Gero txitsu zan dana, pandemixitu horri zan, astu zan, eta bizkaldu zatu zan, eta hori dana, eta ia zanin ekainak amailu ongozu. Aparte nengoan handiokan, baina urreatzen egoan lan dara pare bat hilero, txartu baztan edako, zantzan igual beste bat topaten gozu egobeto, eta saiatu nitxan baina ez toztan moten, así que... Bizkata respetu mut ez da, bai, hemen egotik zintzeren giltzak jarraitzen dut, eta jente oso jakintzu pasara hemendik, zintzierrai oso importantik, eta errespetu moten dago, bai. Niena zientziala xe, zientzian oinarri txutako ofizio batakat, evidentemente, baina ez na zientzia beran, oinarri xetan ero beran tripetan lantzen da ben zientzia ikerlari batea, adibidez. Eta ez na ez da zientzia divulgatzaile batena, akostumbratalako speech lusik esaten, bez? Orduan, handoten moru nengot, eta daran arte nengot, eta zego pelagun dut, nukezea nengot. Nintzueten azean da, gaur ez dutela nengo berba, ez nanopartikulak atxik, ez mitokondria, organulun enzimak atxik, ez ixe oso zientifiku eta oso tekniku atxik ez dut nengo berba, gure eguneroko biharreko gauzatxo batzuk kontakot, eta interesanti betxatzen batzue, perfecto, bale? Epentzen da, balitz. Ixen epinin eutzen, erlojuaren horretzak larrialdietan, pentsatzen dutelako urgentzixetan ibiarratzen duten, mendaroko urgentzixetan, mendaroko ospitzaleko urgentzixetan etxen dut biharra, eta batzutan hori mobiletan bebai. Eta han ziztatzen daben horratzataz, baina beraz beste horratz batzuk, erlojunat izenak, horrepe batzutan ziztatzen dabe. Eta era diferentin ziztatzen dabe, profesionalan ikuspegitxik eta erabiltzain ikuspegitxik. Denpori gauza objektibo bata, eta gauza neurgarri bata, baina ez da pentsaren bardin bizitzen duguenik medikuok eta pazientik. Ez da pentsaten, eta hor batzutan distantzia bat sortzen da mediku eta pazientin artin, eta pentsat horrek buelta bat momilkela, eta banoko beto ulertu gaurtik aurrera. Orduan, epinirot bi definizioi, munduko osasun erakundik definute, erderaz ipini daz, ez dut topa euskeraz, hain ondo deskribiten bani ise. Orduan erderaz ipinitxuaz, eta ni pentsatzen dut gaurku entendiuteko, argi eukitzeko bi kontzeptu bizela. Zerdan urgentzi bat eta zerdan emergentzi bat. Ez da bardine. Bai? Nik mendaroko ospitzalen urgentzixetan etxen dut biharra, baina ubi mobilin emergentzixetan etxen dut biharra. Bai? Orduan, urgentzia esaten dau, urgencia sanitaria dela aparición fortuita en cualquier lugar o actividad de un problema de salud que causa diversa gravedad variable, xa le que rabiago ero es, que genera la conciencia de una necesidad inminente de atención por parte del sujeto o de la familia. Onda, sentsazio bat pertsonei dakarrena ero, beren inguruko dakarrena, urgentzi bat ero medikuan ajun bihar harin bat dakarrela, konsulta harin bat bihar dakarrela.
baina ustea emergentzi bat da, urgentzia gehi. Urgentzixi eta gexa. Da toda situación urgente en la que está en peligro la vida de la persona o la función de un órgano. Eta en caso en el que la falta de asistencia sanitaria conduciría a la muerte en minutos. Eta hora dorada ipintzen dago, bai? Horren emergentzixire, urgentzia zentzazini bat, medikuana edo osasun arratiana haren aiabiga zentzazini bat, gehi egixera eta haren espabilaten bizixe galdu benke. Oxera ezberdintasunen, urgentzia eta emergentzian arte. Eta noxe ezberdinuko, eta non hartzen dago importantzixi honek danak? Juten gazen izala espera batea. Juten gazen ambulatoixuko zala espera batea, urgentzixetako zala espera batea, eta topaten gazen pilo bat jenteaz, geure moru jundizenak, eta denpora gitxi baten barrun, denpora baten pertsona asko topaten gazen leko bata. Eta danoka vulnerablik, eta danotako bilurre, ero mine, ero ez ondo sentiuten, eta ikusten dugu pilo bat jentela dahan, eta ni pentsatzen dut danok torten askule burure, honek denpora asko guri hemen, zematokako ez da zaniotik gaur, honek itxura eskazea dakar, hauri baina baina nire atzetik sarture. Baina pentsatzen dut, nitakatena, eta guk ez dugunak ikusten ambulantzisen sarturena, eta hor sortzen dizela, duda batzuk eta presa batzuk eta ez ulertze batzuk neku ansiade generaten da benak. Eta baide honen itzaldixen, ez duen mozerri bota bez, baina honen itzaldixen helburu bikoitze igual argila bai. Eta bat da, erabiltzain ansiadi gitxitzi, zainotik tokaten askunin larrialdi, ospitzaletako larrialdi baten, ero ambulatoxu bateko osada esperan, ero etxin telefono hartzeko, ero dana dalako. Pentsat igual zer horreiken pasaten guandik aparte, eta zainotik tokaten askule, eta beste helburure nahi itzaldixena, badanope igual osasun arretako medixuk, bizkat igual kontzientzixago erabiltzi, ez? Danoi toka askune hori bai, isati eskeleto, zain da, sekulez gatzuna tokako zentzazini, baina atzarin beti tokaten da. Orduan, juntaten gazen danok zara espera baten, erosein lekotako zara espera baten, zein dilen atendiu berdana. Danok topagaz, mendaroko urgentzixan egon basase, txikixera, ambulatoxuko zara espiribe, txikixera, baina Australia, Galdakano eta Gurutzeta eta Donostia ospitzalan handizetako zara esperak handizati. Eta zein atendiu berde lehen. Lehen ahian ana. Karnaz esan goru numeroaz. Bingeixan dakarren eguan. Ez? Bene binezela neurtu bebai. Ez dakagu xe mine neurtzeko. Subjetibure, zer neurtzen da mine. Ez da makinek mine neurtzeko. Ero herriko mediku bisaldura bena. Adibidez, pertsona bajun gara ambulatu isure egin jau beran bidi, eta balorara beran medikuk, eta ere pentsaten bara ospitzal batean jun berdela, eta volante bat etxe batza, ja mediko baten kreteixo bat akar. Igual etxe pasa berdele den. Ez? Etxetik, beran bosten datorrena baino. Ero ambulantzia sarturena? Porque ambulantzia jun bara beran etxea bile, nira gozan, harin jun berdela. Orduan ambulantzia kupasak bile. Ja baguz, gero bat atzera dago. Ero sarrena igual. Sarrena, porque trepako behin bat ez da bardin 85 urteko pertsona baten, ero 20 urteko pertsona baten, ez? Batu zela igual sarrak aurretik. Ero, hobeto gaztienak, porque inbertibu gara denporit esfortzu eta hori, hobeto gaztik aurre urtetit ezarrapa, hori beste pentsamentu bata. Eta krisi gara esin, honetxik eta COVID-an gara etxik be, hau mugarri bat izan zen, adine, zeinatxik egin da, zeinatxik ez. Ero kexo protestaten da bena, hau teknika honara. Hau teknika honara kexo protestaten da bena, eta normalin nahi danan kontraku lortzen da. Ero larrixena dana. Baina zein di larrixena. Ez? Genti aia eta aia, eta zeinak egu zeinen ajundi gazen eta zeinen ajundi gazen gero txuaua. Sistema marabilloso bata triaski deitzen dana. Eta nik pentsatzen dut, igual osasunetik aparte beste ambito batzutan erabiltzenan berbirela, baina triagia txiken dugu berba, eta triagire
danik eta dakauenik eta armaik erramitxek importantiena ondo etxeko zailkapen hau, ondo erabakitzeko zein hartatuko lehengo eta zein hartatuko bigarren, eta ondo etxeko eta denporik hori favoreak itxeko. Bueno, triage nik ez da frantzez, zelan esaten da, triar, trash, aukeratu ero zailkatu nire hau esan, eta asmaban, tipo batek, Jose Dominik Jean Larrey, eta 1800 ingurun hasi zen martxan jartzen. Asma zen gerretan, gudu zelaxetan, gerra napoleonikutan eta alako zitan, gudu zelai baten mogoioi pertsona guazen, pelikuletan ikusten duen morun gudu zelaxan tirata, esango, eta han zinela hundu bineko lehen, urrien dakauena, ero, moranik ez, aiala, ero zelan, igual batzuk ez da merezi, jamun asko etxi, beste batzuk garen jun berdira, beste batei bendatxu batea, zelan ordena adana, bolantzenik, eta alakusi diligentzia ambulantzia baten bebai azizin erabiltzen, eta bueno, bortxaz izan lehenengoko triajik, ez? Atzarinde, pazientei egiten zaien lehen valorazio kliniko harina, urgentzi dolentasunaren arabera segikatzeko, bai? Zein helburu, larrienen bere alako asistentzia. Atriajin importantien era, ez eskapati graberana, porkaretxean ajunbia. Hoxera, gero bestik ordenati, beran importantzi xirakarbe, bai? Baina importantina triajekule, grabik ez eskapati. Gero, 20. mandeko 2. erdialdixan parkatu, Estatu Batuarrak asizin praktikan ipintzen ospitxaletan, 3 nibele guazen grabedadekuk, gero Australian ogia 5 nibel sartzen dabe, eta pilo bat triajeko sistemaraz. Pilo bat. Gaur egun sistema informatikut izena. Eta guk ere biltzen duguna gure ospitxalen bentzat, da Andorrako modelu. Bai? Andorrako modelu hori egokitxute esango sistema espainol de triaje. Zet da erabiltzen duguna. Eta zelan zailkatzetzu gaxuk. Bueno, hauxe, ez? Hauxera pelikulan triaje. Nero esan, triaje hola sortu zan, baina triaje ospitxaleko ikuspegitxik egingote gexen bate berba, baina triajik bat usamaleko diferentitan etxen dan, ez? Gudu zelaxen etxen da triajik, zein hartatuko belengo eta zein bigarren, lehen arretan engora triajik, ez? Ditzen dugu nine ambulatu xure eta zatezku nine etorri zeixan gaurko konsulti ematxu baino erinegua, ero etorri 3 egun barru. Eta 3 egun barruan testosteron txandaik. Ze igual alzase hori egun barrura arte, zure kaixotasune alda hori egun barrura arte. Ze igual garo torri berdizenak di, hau eta hau, baina deitzen dugu nien horrek ez duz ikusten. Baina ambulatoixuko mediku beran triaji etxen da. Zein hartatu berdamen lehenengo eta zen beran du hau. Koordinazineko zentrura, osakidetzako koordinazineko zentru. Bat ere ditzen duguenen, koordinazio gule gondi batea ditzen dugu, erabakitzen da benak. Polizixi, zuhiltzailik, ero osasun zerbitzu bixaldu, eta telefonotik, bestaldin dana jakin baik zein jan, eta ze pasaten gabon ondo, eta zelako egoera nerviosun egoleiken, harrek emondako esplikazinekin erabaki hori dau, zelako ambulantzixi bixalduko eraben, zelekota, zea ginduaz, gero hori pertsona inoa bixalduko eraben, ezin jau, ambulantzixak desegoki bat bixaldu birrestaben pertsona bateana, porque hori leku bestelan ambulantzia baila akora. Eta hor pasaten banak ero istripularri bat. Eta hemen gu tontokisa bat bazan, ez? Zego, erantzukizun handi xati, ez? Triaji, denpora guztin triaten, denpora guztin pentsaten zein lehen, zein bigarren, zein noa, balako incidentes de múltiples víctimas ditzenako ez. Gente eritxo askola zen lekutan, aieten dizenin ambulantzia bat, beste bat, hanbe, aukeratu enberde. Zein atenduko lan lehen, hori pertson izospitxareta bixalduko lan, ze baliabide erabiliko ben, denpora guztin triaten. Eta haurak gure mendaroko ospitxareko triaje. Mendaron erizainak etxen dabe, normalen Gipuzkoko ospitxaretan erizainak etxen dabe, Donostik unken dutean mediko bat da, eta bortxe azten di konstantik, eta 3-4 galdetik eta 3-4 pautan arabera ordenaten da, eta guri ordenadorin agertzen asko pazientin izena, zer atxitatorren, eta zenbaki bat agertzen gako. Prioridade zenbaki bat agertzen gako.
Eta guk horren arabera, harinago ero berando gotxetzago ere, kaso. Hau da, Mendaro Ospitxaleko programi, eta hemen programa banpillo bako zeraz, goxen urdinen ikusten mozue gauza oso larri xataz, ez? Inkonstiente barator, hemorragia handi bateaz barator, parada kardiako bateaz barator, mine, erreta, txokata, traumatismo grabe bat, gero hemen aurrekari xataz horrezkerreko aldien, diabetiku gara, hipertensu gara, aurdun gara, behian sintoma, bularreko mine barakarren intoxikata gara, abuso sexual bapara, konvulsinei pari, eta erizan juden da klikaten, segun aurrekarixak, segun zer dakarren, segun zelako konstanti dakarren, hiru lau dato sartzen da, eta kling, numero kurtetetza. Eta honetxe numero kurteten da, Urteleiken nivel 1, eta nivel 1-ra gorrixe, eta gorrixe kurteten bareu da, resucitazen ero bizkortzi. Eta haude inminente, gorri bat sartzen bara, etxen angusti, lagan berde eta beren ahundiaz. Atenditea. Adibidez, parada kardiako bat. Parada kardiako bat emoten da bena paradixan gora laia, ambulantzi baten oso gaizkiatorena, segixan jumbiga berana. Porque momentun bizixek altzeko arriskurakar. Ados, horrego leike mediku beste pertsona bat atenduten, olako bat sartzen bara, alarmira eta beren ahumbiga danok. Bigarren nivela, horixak moren urteten dabe ordenagailu. Eta honetik, emergentziak. Zuzenean demoraren menpe dauden patologiak. Eta azkar hartatzen ez bada, sobran da hor, harin espari ikusten, bat nivele aldi pasa. Bai? Honek ikusten barako 15 minutu. 15 minutu ordenadorek espazu hori paziente ikusi, alarmak azten di, eta june migaz. Eta gu batez be, gaur honetxek atxiken gober ba, bigarren niveleko korretxeti zelako, denbori zelako importantiran, horren pertsonin pronostikurako, horren pertsonin pixik egoteko. Hirugarren niveleko berditi, volumen gexena, gure urgentzixetako berditiz, honek urgentzixati. Urgentzixak, zentzazenei urgenti, ospitxal batea jungiga, ero harin atendiutin eiro, baina HD da hemodinamikoki, ez? Konstante matatarret, entzinei ona, bisotzako frekuentzi xiondolu, arnazeko frekuentzi xiondora, oxigenu ondora, gauza batzuk lasaitxasun emotetzuenak, baina kasun biako, bale? Honei, engotzau, diagnosirako proba batzuk, tratamiento txupiniko tzau. Laugarren nivelera ja, ez da urgenti, beruzkotan da bostegun, venga. Ez? Ezin egona sortzen dau, inkomodidari sortzen dau, ena ondo topaten, eta nirote atendiuti, baina, a priori bintzat, hasiera baten, zegero gauzak medikuntzan bitegi ez dilau, baina hasiera baten ez dago moten bizixe galdukora benik horreatxik. Honek hartatzeko, 120 minutoko tartirak hau. Ordu bat eta gero, jentila nervioso pintzen da. Eta gure ospitxalen jentik ez da beste zaniote, baina ospitxalan dixetan, laugarren niveleko pertsona bat alda zanioan, 5 ordu, tranquilamente. Gaz ez da motzuet, 5. niveleko batxik. 5. nivelekuk, besti urgentik. Basaino, leikezen egoeratik, gexenak, algo zin evita beste zirkuito batea jungo balitxake pazienti, ambulatu xure jungo balitxake, asko tramita administratibuti, errazeta ganei da belako, o itxaron zerrandiaz ez talako ados, igual punto batzu nahi da belako kendu, ero, gauza batzuk esatezunak, igual ospitxala ezokasun zetan erabili. Baina, etorreza eta atendion gozatxu hau, zen mundu guztia atendioko, baina berre minutu egotik ordenadora altera besta etxen. Honetik 4 ordu. Orduan ordenadora bez da gau bez, inorrez alteraten. Orduan, esan etxen gako horre jentiai, triagin, zuri pasaten batzun ez dala errexe, baraz besteleko batzuk junzeinkenak, baina hemen pasa atendiko zatxu hau eta hartu pazientzixi. Hau de, gure triageko enfermeri. Eta menos metraietik, hortxe biltzen da. Kriston biaratzen da, eurak epitzen da, ordena, zeinaten dugu edan da zeinez, pazientei enfrentatzen diz, eurak anajuten di protestak, porque ni etorri naten azu ikusi, porque nire amak kriston minierakar, porque ambulato xuti bisaldu batzu etxando tximistak donamen ordu terdina zain, eta eurak enkaraten di. Eta gero askotan medikuan atorten di, eta gure ixestos kuzoten. Eta beste,
Eta beste premisa bat bai da oso importanti, lo urgente no siempre es grave y lo grave no siempre es urgente. Ez? Adibidez, giltzurruneko koliko bat, min insoportable bateaz. Bori segurazki, biko nivel bateaz, pasakora barrure. Min jasan ezin bata. Baina grabire, normalin ez da grabi. Horrek okertzen di eta oso txartu da behar matxu batzuk. Baina normalin ez da patologisa grabe bat. Bulto bateaz etorrire pertsona bat, eta bulto hori atzari minbizi bat izan da zoritxarrez. Baina bulto hori, etxan dutximista esaten diu izan, urgent izan bulto hori ikusti, urgentzixetan, infartuk eta xokak eta konvulsinik eta horra danak lagata bulto hori ikusti 5 minutuko gauz izan, ara bulto hori igualatzen ikusi 4 ordure urrango gunin, 3 ordure urrango astin, baina atzaren gaixotasun oso grabe bat izan da. Horretxeatxik, ez da, grabite urgenti ez duz beti eskutik agarrata. Eta norbera dakarren ezin ona, ez da askotan proportzionala ez grabi, ez urgenti, ero guztiz kontraku. Orduan gauza ez berdinat izela, nahi neuke esan. Denporine, superimportantire, geuk ulertzeko, zehatxik ateniten dugun gauza batzuk harinagoa eta beste batzuk beranduagoa, baina lehen esan duten triajeko definizioen, zein zan helburu nausixe, eta zanela jente larrixenak ez eskapati, filtro bat ipintxita larrixenak ez eskapati, oso importantire, zeraz, bost kontzeptu, gaixotasun, bost egoera, nun denpori hain importanti pertsona horrek aurre urteteko ero ez, hain importanti pertsona horren pronostikun, unibertsalki da zela estipulata denpora batzuk, ez? Zelan funtziona berdan denpora horren barrutan, onartzeko bihar on bat eizule, eta pertsona horren pronostiku ona izan aldala behintzat, baina biharra onduen jedala. Orduan, horrek atrapa berdauz, kodifikatanaz, unibertsalki zehazkutenaz ze denporatan enden dizen gauzak, eta hori izpolegu etxen, txartogaz etxen gure biharra. Eta horretik, kodigo infarto, kodigo deitzen di, porque komunidade bakotxak beran kodigurakar eta beran biharretxeko sistemirakar, engranaje perfecto baten horrek patologisak harin eta efikaze aurre urteteko. Bai? Nik Gipuzkoko kodigukin da ditzen biharra. Gipuzkoko ospitxale baten etxen du biharra, eta Gipuzkoko ubi mobil baten. Orduan nik Gipuzkoko utai. Bizkaixan beste batzutaz, Alaban beste batzuk, Nafarroan beste batzuk, Andaluzin beste batzuk, baina, da, itxigora bera, gauza bardinak eta denpora bardinak erabiltzen dabe. Eta hori, kodigo infarto, ero sindrome koronario agudo, angoxan, kodigo sepsis, kodigo ictus, kodigo politrauma, eta importantiena, ero, bueno, ez da bena beste esplikazio birre, parada cardiorrespiratoria edo reanimación cardiopulmonarra, ez da? Horrek, bost entidadik duz superrestulotute denporiaz. Eta horrek atrapa birdouz, baina usan ju eta martxan hasi bigaz ja. Eta horrek usan ju eta biharren gazen bitxartin, bere lagun batek alda usan egon, infinito. Ero gonditxo batek alda usan egon, bizkage xaua. Ero agineko batek, ero apurtutako azur batek. Ero txixeko infezinik batek. Honek atrapaten borauz, honek txegin gotzagolako kaso. Bizkateko ziko bakotxe? Txapan dixe? Bale, ez dut bilatu osakidetzakoik. Bilatu dut Andaluziko xopanfletu superpolitxera da, bat uzela handakarren, hemen parada cardiorrespiratoriak ez da, baina bat uzela kondorakarren euran kodigu kipinitxe poster baten, ez? Infarto, ictus, trauma eta sepsis. Eta hor dakarre laburtute, super laburtute, nox aktiba berdan, zerren berdan, eta zeitu da zen implikata, ze telefonota ditzu berdizen, eta ze jente ipini berdan martxan biharrin, olako bat usan jo ezkeo. Hontxe ikusiko zuen. Infartu gazazikoa, zer du? Infartu gazazikoa.
Hau da Gipuzkoko infartu kodea, bai? Infarto bat gure aurren danen, el tiempo es músculo esaten da. Bakizu infarto bat danen, bisotzeko atal batearun odola, leko baten kainixi, ostru itxitzen da, eta leko jakin batea, ez da egiten odolik. Bisotza muskulo bata, gihar bata. Orduan, horizoni, odola ez da egiten horizoni hoi, hiletzen da, nekrosatzen da. Ala mierda. Zenbat eta denpora gexa egon hori arterixi itxitxe, eta horra lekure, zenbat eta denpora gexa egon egon odolikaia baik, hori nekrosatako leku gero bat handixau garu, eta atzarin muskulu galtzen guz. Orduan, oso ezaguneran premisa bata, el tiempo es músculo, zenbat eta denpora gexa pasa, hori arterixi desatazka baik, muskulu galtzen guz, da muskulu asko galtzen bara, bat bakarrarak hau, eta gakeo zer ban. Elektro bat hori, infarto bat akarren elektro bat hori, engranaje perfecto bat sortzen da, Gipuzkoen golder batek bizkaxan barden, baina Gipuzko atxiken golderua, pertsona baten infarto bat usaintzen danin, hauxedana jarten da martxan. Usaintzen danin, sintomak ikusi, laguntzi izkatzen dago horre pertsoni horrek, elektro bat etxengako, eta medikuk 10 minuturakar hori elektro interpretateko, eta erabakisak hartzen azteko. Bai? Elektro normala bara, bueno, venga, ja, beste gauza batzuk enbiko hori. Baina elektro infarto baten zeinu paraz, aztena movida bat martxan, kresto movidi. Ambulatoxun bara, movida bat. Hospitxalin bara, beste movida bat. Hospitxal txikixe bara, erabateko movidi. Hospitxalan duxe bara, hemodinamistien txaldun dakarrela, beste movida bat. Ambulantzixan bara infartu, beste movida bat. Bakotxak geure erabaki prozeduratak hau. Hospitxaletik engoen berba. Infarto bat, 10 minuturako identifikateko infarto bat, egon kortuen gau, ze batzutan infartu eta karren jenti egoten da, minela usiakat eta infartu. Eta beste batzuk egoten di, oso jodiute, tentzinoi baik, minaz, eta txarto pasaten. Bueno, pertsoni egon kortuen gau, eta bixaldu birdou hori arterixi zabaltzea. Etxando betun. 60 minutun hori artesi zabalikon berde. Bai? Gipuzko guztik bi mairaz, bi angioplastiako mairaz, bat Gipuzko hospitxalin da beste poliklinikan. Baina libre hon berdire, bai? Gutako bate infarto bat etemoten batza. Orduan, identifika elektro, maxe librera, ambulantzixi librera, ez da libre. Beda, movidi. Helikotero librera. Bai, baina igual etxarara. Igual etxaraz ez dago ganetxen. Ze ambulantzixara libre. Ez da inugu, arrasatetik etorri mendaroa eta junto nosti izema denpora tardaten da, alako xe kalkulituk azten di, Eta bitxartin triajeko enfermerira entzuten, hau begitxin horraz gazta juten. Ez? Ja, karrezku dut, begitxin horre jamonik ez dutze etxe. Baina begitxin horre igual 3 ordura zan, eta begitxin horre gazeako ja bizkat, pazientzixi amaitzen, ulargarri xerala, baina batuzetan gazen. Orduan, normalin dei bat ipintzen da, llamada 3 deitzen dana, eta azten gaberbetan. Infartu identifikaraben pertsoni. Koordinazioniko ambulantzixetaku eta hemodinamisti, zer dan libre, engranaje perfektu bat etxeko, hori pertsoni baliabidin ipini, eta hemodinamikako maixan kolokateko. Bai? 80 minutun, iartexi libraten gaukon. Nizo 3 minutun ikusi artexi libraten, ez da jemoten plai.
hortxe ingletik, urre kardiologo bat etorten da nien, hareko beto esplikako erau. Nina kardiologi eta ez dute bixotzan idiosinkresia dirik esplikako, baina ona ari naia berdela pertsoni ulertzeko, interesantire. Ez, zelan sartzen dane gia bat bixotze erde, ingletik edo eskumuturretik bestela, baina kasu honetan ingletik junde, ez, kateter bat, nintzako zientzia fikzionalako xire. Film motz-motzara, Agera, gure arte, eta hon, tintxa bat, sartzen da hortixek, kateterretik tintxa bat sartuko erabe, arteixak koronaxak ikusteko, nundan atasku, kaineixako atasku, ikusi zuen? Bat, hori komune desatazkaten da, moron, fri. Desatazkadora sartu rau, amendator. Amendator, hor da, atasku, uste zuen, zelan ez dututeran, ez? Hori koronaxi. Horre koronaxi kodola eruten daben muskulo zatixe, odori baita. Hori libran berde. Zuloik eta inpaik albara. Giatik, baloi balakosi sartzen dabe, leko berdinea, ataskuran lekure, eta kanpotik puztuten dabe, handu leku etxen bai, zabaltzen, hangure kolesterol guztik eta pegata etxen. Bat zera kondo, zemara biliden. Eta hon jatzen sartzen dabe muelle balakosi, esten deitzen dara, esten famoso, sartzen dabe bertxeleko bardinin, baloi bateaz, baloi puztukora, puf, eta hori estena ero hori muelli, zabali gelditxukora, ikusten? Han, muellira barruni pinitxorik esa ez da, usurre, azutan itxitzen da, baina hor da. Bai? Hor txeratzen da, kainexi zabalik. Marabili, baina ari nahi abiga horra. Bai? Beste bat, handi bostetatik beste bat. Iktus, hau, superesagunera bai. Eta nik ustot, igual honen aurrek sensibilizata gazela, porque kampaina batzuk egin, iktuse rekonoziuteko eta martxan ipintzeko. Iktusin infartun morun, bardinera. Hor behiko behian ikuste zuen marrazkixak, ikuste zuen zelan, artedisa batetik ez da nahiaten odolik garuneko leku jakin batea, horrek garunak etxen baban, berba eraitxi, berba ez, horrek zatixak eraitxen baban gorputzadarra mobiduti, ez da gorputzadarra mobidutek, bai, horretzen dara berako sintoma. Bardinera, eta prozedimenture, ontsikuzio egon, estena kolokatin antzeako prozedimenture, atzanin kainexi libra berde. Daz, izkemikuk odola iaten estan iktuzataz, eta hemorragikukan odola ikuste zuen, batzutan arteixia apurtu txengar, eta odola ez aiatin ordez, hemorragia bat euten da, derrame cerebrala zaten gakona. Ba, hoxera. Total, garuneko leko bat, ez da biela, hor momentu. Eta, bueno, atzanen, sintomak oso askotan ez beti, baina oso impresionable dizenetik, ere ikusitzen dizenetik, jo, martxan ipintzeko, eta denporira gazteko, dena horreko nazuten goroz, gauzak eginke. Honek, amerikanok eta pagok izaten di gauzak praktiko ipintzen, eta lako fast ari nire bela esan, bat zolako politxoak arren ipintzen gizelak, ez? Face, askotan afriko alderdi bat paraten da, hori ikusi ginke, armen debilidadi, ez? Peso baten debilidadi, ero gorputzar baten debilidadi, ezin berbaiken, speech difficulties, berbain eta ez zulertu zer nena benezan alduku, horrek gauzak, horrek hiru gauzak, guri enbizku bombili biztut esan. Hemen
ez da aiaten, aia berdan lekure ez da aiaten, eta denporak itxira hemen, desataskateko hori, eta hori garune, barriko martxan azteko, eta berbi rekuperateko, eta Europan, 0,40.000 pertsona hiltzen die iktusaz. Urtin, Espanya 6 minututik behin, urtin 3.000 eta piku kasu Euskal Autonomia Erkidegun. Lesenak 25 urtetik gora. 150 iktuse jasaten darenak, sekuelakin gelditzen da. O paralisi bateaz, o ekilibrisoko arazuk, o memorixako arazuk. 150 dependiente bihurtzen da eguneroko zerinetako. Erropa jazteko, jateko, garbitzeko, kale urteteko, ez elite, eta kriston gasto publikure. Hau biskatu egatzen da, biskatu otzamuru nago esati. Baina beste gasotasun kroniko batzuk, baina askoz gasto publiko bisoa suponiten da. Horre pertsoni berdaben rehabilitazio, ingresoko denporak, batzuk instituzionalizat amatxu berdabe, egoitzetan. Gasto publiko osan dixera. Orduan, kodigo batzutaz, Gipuzkoa kodigo bat, bizkasan da beste bat, entindilean esan duten rollo bardine, alako oso bat detekta orduko espabela eta konponbide ipintxeko. Erosenik alde aktiba hau, kaletik alde aktiba, ambulato xutik alde aktiba, eta espetxaletik, bai. Iktuse ikasi jau. Vale, sepsis. Sepsis de, infezinoi, gorputzi guztin zir barraiatuteran infezinoi bat, esango. Hasi neumonixa batetik, baina gero hori gorputz guztire garraiatzen bada, hasi belarreko min batetik, belarreko infezinoi batetik, eta gorputz guztire garraiatzen bada odolez, sepsis bat bihurtzen da. Eta, sartzen asku bakteixa bat, normalin bakteixak sortutako infezionik izaten di. Bakteixa bat sartzen asku, eta gure defentzatxu juten di bakteixia atakatea, eta hor borrokan sortzen dizen mediadore inflamatoxo guztik, eta hor sortzen den inflamazioi eta borroka horrek, sortzen dau odolodixak ahultzi, odolodixak permeabilidadi handitzi, koaguluk sortzi, gure zirkulazioai algarete juti, eta superimportant dizen gure organo vitalak estropeati. Pultzurnak estropeati, gibela estropeati, burmuini estropeati, eta atzaren bixotza estropeati. Orduan, infezinoi bat odolea zabaltzen danien, etxan doletxe zipini biga martxan, porque bai? Gero eta gaixa biziga, gero eta zarrauaga, gero eta gaixotasun kroniko gixauarakau, bakteixantzako eta fiesta. Prozedimentu inbaditzaipe, gero eta medikuntzi moderno gara, gero eta sondaje gexarakau, gero bat lehen ikusi dagoena kateterismo, hor behatzanin, esterile izangora, baina gure gorputzin sartzen dizen gauza inbasi guti, horrenak infezini sortzen da, gexa biziga gaixotasun batzukin, baina igual gure defentsa sistemi aplakata lagaten daben botika batzuen izkerre, immunosupresorik, kimioterapixi, bakteixepe gero eta listu hau baruz, antibiotikok eta potentiti, baina antibiotikok amarretik behatzen hiltzen dabe, baina bizigatzen dana listuenara. Orduan, ondoren gu jadan atakarra ikasitxe, bakteixa gero eta listu hau baruz. Infezinituz, gero eta gexa. Nire besta gente hiltzen da egunin, sepsi bateatxik, eta hamen temporak, sepsi bat larrixi izaten dane, antibiotiku lehenengoko 10 minutu nipintxe bolo, eriotzatazi amazazpikure, 4 horrita baten bolo, eta 6 da ipinitzen mugarrixe, importantiena. 150 eriotzatazira, eta behatzea amabi gortuta pintxe bolo antibiotiku, naberbetan sepsi baten kasun, ez azbizarreko infezinioin. Ja behi odolea pasatara nien. Hortxo bidago, enterateko nes pasaran odolea, baina odolea pasata behatza amabi orduta ipintxu morego antibiotiku, eguneko irutan badako eriotza eta zi, barbaridade bat da. Kode bat asmabizan eta asmatara, kode bat, leko guztixetan, harin funtzionateko. Enfermerik triagin, pertsona bazartzen denean, pentsatzen da bena infezinoi barakarrela, eta barakar, hor da zen ez dutela altaka denporek izateko danak, temperatura altu, ero arnaz frekuentzi xira bateku, ero tentzinei bestera bateku, ero segun zelako gauzatak arren konstantitan, ero segun zelako gauzak kontatetzen, erabaki arboli alde bat erutzkun gora, ero beste erutzkun gora, baina matxuko erau, bi nivelin, gorrixin, segixan, 35 minutun atendi bigendune horrek, hemen hori izango ditzake, prioridad 2 hori xera, eta prioridad 3 gure kasun berdin. Leko baten ero bestin amatxuko leuke, baina sepsi baten aurren gazela biharrin kontutan hartzute. Mediku jun baina hori nagoa,
enfermerik hau usainu gara, zersi baten aurren dela, konstantik hartukotza, barrero, 20 minututik behin, odolatakotza, bi ipinekotza, suelu ipinekotza, nahi beste gauzan gotza, mediku urreatu aurretik. Mediku urreatzen denean, ia ze pasaran, historia kliniku, Bizkaia burunetzen juteko ze pasaten den, analitiki interpreta, pentsa ze infekzio isaleiken, ze bakteria isaleiken, ze antibiotiko isaleiken, eta etxandu betun antibiotiko ipintxe. Gero ja, beste diagnostiko proba batzuk, beste derivazio batzuk, eta baina superaren izan dut dena. Bai? Hemen da, 2008ko beste artikulo baten tiempo ez bida, detekzio txik, kontrol del foco, estabiliza, monitoriza, eta igual uzi baten amatxu, 6 ordutan da ipinitzen mugarrixe, honetxe gauza guztiken berdik, kontrarreloj. Bai? Politrauma. Hauzi da politxe. Beste kodigo bat, eta beste kodigo bat da politrauma moten dau, poli asko, trauma golpi, golpe asko garen pertsona bat. Xaleike. Baina ez da justo. Golpe garen pertsona bat zeren da polikontusion. Txorra da. Baina politrauma da, kolpe larri bat dakarren pertsona bat, baina organoro sistema bat baino gexa dakarrena kaltetute eta bizixe galtzeko arriskura garrena. Hoxe da politrauma bat. Motorren jauzi eta bari apurtzen daren pertsona bat, politrauma bat da. Eta bariak arbakarek apurtute, baina politrauma bat da. Bai? Edixe datza arrazoi nauzixe, 40 urtetik berakutan. Eta denporako lantzen itaz. Noiz itzen da politrauma bat dakarren jenti. Istripu bat, kotxeko istripu, laneko istripu. Di askotan politraumatismoa. Lehenengoko pikunak esan intzidentzia piku iltzeko aukera gexen, istripuxan eta minututa. Garunilesinek aukera belako, ero seksinera apurtura belako dolondi handi bat eta desangrainelako. Bigarren piku, hora de oro detzen dakona, urrezko ordua guk amentxe bugiarra guk. Hemorragia zerebrala dakarrelako, ero birikixetan dakarrelako hemorragiak, ero golpein, motorazak, bari ero gibela apurtzik, pelbizan apurketak, odol isuri handixak egoten di, eta harin desegon kortzuna jenti, eta harin nintzen da jenti. Ametxe da kauzereni. Lehenengokun ez da kauzereni handirik, porque normalmente istripuixen da segixan juten da jenti. Baina amen, gu popi ez dutu eta pigarra ingenkenien, ametxe da biarretxeko guzti. Eta gero ja, egunak eta aztik, uzi baten dalako, ero galti imunda etxin dalako, komplikazioen izaten di. Politraumak izaleike, politrauma bat, baina politrauma normalen kuadrian etorten di. Ze kotxeko istripu peixaleke bat, izaleke bat reneko istripu handi bat, ero normalen kuadrian etorten di politraumak. Eta horre juntaten da polizixi, juntaten di zuhiltzaiik, juntaten da jente asko biharrin, deskoordinazioa handi xeoten da, ninku folklore izaten da, eta hau dena koordinateko kodiguk eta kodiguk eta kodiguk. Eta triaji. Hemengo jente guzti zein lehen eta zein bigarren. Hau de, ubi mobiletan erabiltzen den triajeko sistemi, pertsona bat baino gexauako politraumatismo baten, biktima bat baino gexaua da zenin. Da zerinan 5 edo 6 pertsona elitxute, eta aukeratu bizunin zein ze ordenetan atendiko zuen, bai? Gasoko errezanan, Kabina, si, etiketa berde. Jamone bez. Kabina, no. Jamone gotzau. Respira. No. Abrir vías aéreas. Bizkat kokoto jabanik egin. Ia, moganik egotearen ez da ernazak hartzen. Bizkat, horan idan okobeto ernazak hartzen dugu gani paño, ez? Korroskarak eta. Bizkat atza. Hau hinde, arnazak hartzen nau. Ez da arnazak hartzen. Bizita, baina hau hinde ez da arnazak hartzen. Zeo zen gotzau? Ez da karaukeran dedik bisik urteteko. Etiketa baltza. Jamonik ez. Hau hinde eta arnazak hartzen dau? Bai. Batxandoletxe zen gotzau jamon. Gorrixe izango da. Bai? Ostea, arnazin, bai hartzen dau. Minutuko eguneko tamarra baino gexa, ero minutuko tamar baino gitxegoa. Minutuko tamar baino gexa hartzen balau, gauza kondoraz. Gitxego hartzen balau, relleno kapilar da, atzoskolei zakain orantzinik, eta zurixe gelditzen da, ez? Kendu, eta rosa segundutan ipintzen dan, 2 segundu baino gitxegoan ipinu esku rosa. Gure zirkulazioa egiten ondo gara. Relleno kapilarra, 2 segundu baino gixoa luzatut erakar, ez jako ipintzen rosa denporan, gorrixe.
Zeixan ipintxenako rosa, ia nivel de conciencia espabilata eran. Jamon etxen nau, bai, horixe, ez da jamonek etxen gorrixe. Baina hori hola nik, robota moron, berdin, horixe, ez da izen. Gero batzutan, berdirana, oinez dune, igual jamonik enbez eta handi minuture, pun, eta korrixe bihurture. Baina horretxatxik, triaretan bigaz denpora guztin. Honek etiketak existiuten di, etiketi pitxengako, berdi bara etiketa osula baten da. Horixe bara, arrakatengako behiko zatixe, eta horixin gelditzen da. Horrixe bara, behiko bisak gelditzen akoz, etiketak ipintzen di, eta segun etiketi. Segun zemat ambulantzixera zen, eta segun ze hospitxaldan urrin, libre, eta balixo oskuran, bakotxeleko batean bisatzen da. Tori betxeko beste pertsona baten berde, bai, kriston erantzuk izunaz, bai? Bai? Hau da beste triaje bat. Gurutzetako hospitxaleko politrauman kodigure hau. Paziente bat sartzen da nien, etxengako neskala guztira lakitxeko nun kolokako lan, hau da, gainetik burut pasakot. Baina politrauma bat sartzen da nien, tratamenture harine, intensibu eta disiplina anitzeko. Mendaron, zoixonez o zoritxarrez, turno bako txin, gexen lau medikoaz, eta lauro jungoa hori atenditea. Eta zoixonez o zoritxarrez, mendola politrauma asko estiaiako, ez dalako espezialitate asko duen ospitxale bat. Baina Galdakanoko ospitxalin erundenani politrauma batzuk, eta han ez da izan pertsona juntarik esen. De repente, 20 pertsona? Porque nero zirujanu buru behatzen, eta zirujanu tripi behatzen, eta traumatologu belaune behatzen, eta plastiku belarri seiazen ajozi bizan behatzen, bakotxa beran zartixe behatzen, anestesisti operazio irakoia horrek hartzen, pixu hartzen, nehen beste pertsona bateaz bakarrik. Baina eski aldi izan berde. Eta gero ja amaitzeko bihotz birik editako geldia aldixe, parada kardiorrespiratoria bat, honek ez dago, ez dakar asko esateko, hau, 0 minutu nazi dira biharren. Detektaten gero pertsona bat bixotza parakola, ez dau pentsabir segundo erdirik pertsona horrei masaji etxen azteko. Eta beran bixotzak ezin jabenain parataladako, kuk sakaen eta martxan azteko. Hori garune, zemat eta denporan gexa egon odolik jaso gaik, hori garune, ikustezko grafiku, zemat denporan pasaran bixotzak editxurenetik, 0 minutu, eta probabilidad de supervivencia, 100%, bai? Azten baga ja masaji etxen, eta bixotzan biharrak egu etxen azten baga kanpotik, eta burmuño odolestatzen, venga, bixi leike. Bat, bi, iru, lau, 10 minutu, probabilidad de supervivencia, bai? Aldatorri, 15 minutu, munduko ubi mobiliko onena, eta Houstonea gero alda erun, hori pazienti, hori burmuñeia, txetako ez da gara gaixo. Horretako oso instaurataraz eta oso argi dakar osasun arretako edozein langilek, sokorristak, zubiltzailik, eta kaleko jentik gero eta kexaua bebai, eta ni pentsaren dute oinarrizko hezkuntzan matxakabiletxaken gauza bat dela. Cadena de supervivencia hau, atzematen bixotz bat parain dela, bilurrik auki baik masaji emoten hasi bigazela, desfibriladorak ibiltzen ikasi birdoguela, gero ambulantzi sinatorreneako eta uzi batean juten daneako, hori garune bintzat odolestatuta eroteko, aurretik. Niok esparau biharrikein, atzenegoko eslaboin, kristolako ospitxal bat eruten bara bebe, eta zen hendik. Errepasaru guztak. Eta hoxe sari, ez? Zema gauzara zen pasaten guametxera zen bitxartin, osasun sisteman sarin, erlojun kontra, triaten, eta prioridadik ipintzen, terribline. Gu detzen dagoenin bat bire, eta urtetezkunin pertsona batek bestaldetik, zentru koordinatzaieko mediku batek ere erizain batek, aldozku osasun aholku bat emon, osasun aholku bemoten dabe. Ez da ize pasagaz, eta bueno, irai bentana, eta hartu arnazit, tranquil, eta majo tiz, lagun dutxen dabe. Igual ez etezko juteko ambulatu xure, deitzeko ambulatu xure, eta hartzeko etxanda bat ambulatu xure. Ero, pakea juteko, pak de posta atención kontinua da, hogetala gordu ireitxera, egunero zabalina, ambulatu xure, gu parakauela. Zeran da euskeraz? Gu kondarun parakau, pak. Etengabeko arreta gunea, ondarrun kriston txoiatzen.
Ero, etxe aldabe bisaldu mediku bat. Ero, aldotzu esan ospitxal batera joteko. Ero, ospitxalea, zegoa esaskun etxetik. Zeure kabuz, ez naz ondo. Ero, esatetzu igual, biskat ambulantzio bat bisalduko zut, porque esateztasun ez gazta gustate. Baina aldotzu bisaldu oinarrizko bizi euskarri bat, ambulantzia bat bi teknikoena zena. Pero aldotzu bisaldu ubi mobil bat, undazen tekniko bat, erizain bat eta mediku bat, eta batzuta medikoik ez da, tekniku eta erizain egoten da bakarrik. Ero, helikotero. Hoxe da aldotzu bisaldu, eta ambulantzisik alzatxu erun, ospitxalea, ero ambulantzisik aldatzu jun, istripure bile, ero etxe aldatzu jun bile. Era bateku, ero besteku. Bai, ikuste zuen dana zelako saretuteran, eta dakarre marroi bat koordinazioneko zentruku koordina erabakitzen, ze hamen hurrien dakauen ui mobile, suertera kau mendakau pak bat, denakau ambulantzia basiko bat, oinarrizko bizi euskarri bat dakau portuna parkata. Eta hurrien dakauen ui mobile, elgoi barren. Baina, gaur hamen infarto bat, ero, mutrikun, nik ipuzu kontrolatu dutelako, honazte zinean. Baina, ondarruri asko torten elgoi barku. Hamen infarto bat, da. Eta, elgoi barko ambulantzisi torreko letxakea eginen, baina elgoi barko ambulantzisi, zentro koordinatzaiekuk, atabarau, bularreko min batea itziarrea, eta hori bularreko mine asiadeko atake bazan, ez? Aldala izan, telefonon bestaldekuk Maria Dana petsuko mineak kriston erretzailina, uste infarto badak arremoten. Haide hui mobile itziarreko punta, baserri batea. Eta bitxarten ondarun infartu eta hui mobile, ez da. Eta, jo, atzanen pixure. Hor nago pixkatan ez. Koordinazio zentru konetxetiz, provintzi bako txeko Euskal Autonomia erkidegune, ez dute Nafarrote iparaldeku ez dute kontrolaten iparaldekuk Frantziko mobidak eta Nafarroku ez, Bizkaia Gipuzkute Arabari, koordinazioneko zentru, hori txeke daz pertsona baina beste ordenadoreaz eta nire moro nolantzenik, deixak hartute hartu, eta arabakixak hartute hartu. Honetik, oinarrizko bizi euskarriak, ondarron dakabuena moruku, ambulantzia basikak ez dutzagu, bi tekniko biarratxen da bena, bai? Askoraz, pilo bataz batuan ondarro, bai? Pilo bataz da honetak arrenara oso haren egiten dizela lekuta. Askoraz zenetik, ubi mobila baina hori nagoa egiten dik, askotan ero ajuten dik, esaten dabe, medikoik ez da berre, geuken nungo guztitxalea, ero geukon gotzago ez da izen. Eta beste batzutan ostean zen dabe, bisanduaren mediku, porque hau ez da ondo, tordunatzetik ubi mobila juten da. Eta batzutan, basiki eta ubi mobile alda batea bisantzen direko bardinetan bai. Honetik, ambulantzia mediko alunak. Dia ikuste zuek itxiagoa, ez? Hemen pilo bataz basikak, eta hemen ubi mobileataz. Gipuzkun, horretxeke laurataz, Elgoibar, eta Tolosan etxen hori biharra, beste bat adonosti, eta zarautzen beste bat, eta Bizkaian antxea potrongana eta bai, bost, batu arabako txagoe barda bat. Poblaziniko densidadik eta horretan zer ikusixe handixera darra. Hemen hobeto ikusten da bai, Mirandan gara beste ambulantzi bat, arabako biharra behetzen da bena, eta helikotero bakarra, komunidadin, loiunda lapetzen eta parkata. Asko torten, asko guztaren apantarro betorti, helikotero. Zondikan? Denoko aleportun? Antxe. Honetik, erizain erakarren ambulantzizak avanzada ditzen gako bai, baina erizain indunatiz. Bai, edo honepe, beste zerbitzuak burruten da, mediku ez da erabakizak hartzeko, baina koordinazioneko zentru mediko bat da. Hor igual mediku kaldau zuzendu erizaine, segun ze prozedura etxea, eta lekotikak emonda estabiliza, aia hartaia berdan lekure. Honek, ja kuriosidadik, ja bizkat sari burun aukitzeko eta erabiltzaile moron, ez zonati monserga morun bez, baina igual ulertzen bolo gaixotasun batzuk, ero prozedura batzuk, ze importantzia garen denporik horretan, igual gure ezin egonak, ero gure urduritasunak, ero gure minak askotan, ero gure ondoesak, igual bestera batea erun genkela, zaten soixonez, igual, ez ozte jamonik etxenez beste batzuk kafi partzen dugu. Baina, ez beste batzuk lasaioteko, ero eze paketi ustelako, ero eze ez da izer, sino que igual beste gauza batzuk etxen da bizelako. Bai? Honeko zutxan datiz, eta iso.
zuk aziat bilor zokazun ez tala izango zientifiko igual ez, baina didaktiko bai izan dela. Konzeptu tanok daukazela jarritxe, hor, eta nola jarritxe beste galdin zer da bilen movimentu. Galderantzako tartuna dakau, así que, bixuen. Nara toki mikrofonu, galdetzeko, ez etxese korta. Hakau galdera bat gaina. Ez pasaka galdera lehiu. Momentu. Ez bakarite, baieztatzi zeuen biharra zelako importantzikuran, eta hoxe hilera bizikuran. Pagotxe dizto izatasunanak ez dut kontako, ez da, baina esateko guakan. Ni bizina zela zeueko nontzek gula hoxek ikutan da zelako. Hil ero bizik. Eta gana bezan bi iruni ditu barro izan dela erabakisak hartzen. Zortu gainea, aparte delekuki, erabakisak hartzeko nortasun euki. Prozedimentu gongozin edo gozi. Baina ez da bakarrik nire kasu, beste erosegientzako bai. Zelako importantina, ez da bakarrik hartuteko nio baloran gobero, lagan gobero, ez zelako ez, hil ero bizi momentu nirela erabakizatu. Eta nire guzinoan, garrakano kaneska jenti, pasilutan moldutan jenti, egoera bateaz, mundu bara, kolpe zazpilaunek, eta birin pasik luzien ezin ikinitxe gauzak, hartzeko, eta biziki. Kolantzenek izan, berda. Ez, baina hoxe, eta da, egi bat, eta numerak bizizango gona, baina bire munu beste mili ongori zoratxek, baina zelako importantzak garen zeuden biharra, da hoxe gore batzeko. Eskerrik asko. Nire nagoen esan, ospitzaletako deigarri xenara, ero hobi mobil bateko deigarri xenara, baina igual que Josu, hemen ez eman mediko lasen asea korti. Baina lehen arretan be, triaje etxi berbetan izenen ez, lehenengo arretan be triaje etengabe bat ala. Eta neuen aberin egunin hartzen ambulatoxun, kabreaten azena infinito. Porque ya pentsatakat bixar zerren berdoten, da bixar ez da ondo etorten. Baina, normali da biharra ondoen jeranen, bixar hartatzeko erabakixe, justifikaurela. Eta pixarrako esan gotzu, normalmente pixarrako aldalako zanion, hori gauzioi, gaur beste gauza batzuk enberdezelako, ezta? O etxe bizitza batea jonberdalako pertsona bat ezin hori gutxetik urten, ero zeo zer importanti dalako pasaten, eta ere pertsonik ditzu biharren koordinazioneko zentro eta ambulantzia bat bizaldu, erreko medikoa ditzutzalako berak lehenengoku, eta erreko mediko bera gonberde baloratea, eta igual kriston marro irakarran etxin eta berak ditzen da beroz koordinazioneko zentrore ez. Hoxe, gepo bai, bizkate igual gauzak ulertuten epetzat hobetu egiten dizela. Gauza bat ez dut ezaren, horra gatine bai, baina gero gure hori autopistan ziren, de 50 kilometro pasata, erun itxunape bai, aretxe beba Aiako hau. Horza. Galdera gesa. Zain dagoena ez ere esan, zema denborean biraren zain. Zenik, nik igual askotan funaz, urren zietan, eta igual bada izan jo biotenan. Baina ez gaitxi, ordu bete, lagu ordu. Osea, ni lasaitxoko zinduke jakitxi, ze bat entenezan usain. Ez ereki hori lagundu, osea, totalmente imposible hori. Bat osmak kode eta zemak kodigo eta zemak gauzara zen, hori ez da asma. Azkanin pixkata ez jakintasunak ansiedai sortzen dago. Hoxe. Bat ez be, igual, ez hasieran esan duten honek helburu gixak, ez, helburu bat igual hoxera, on, jakin egitxi gora bera, zerreaz guzen, ez, gauza bata, zeo zerrek asko arduratzen gatxule, eta horretxe jungazela, ero zeo zerrek minazko motezkule, ero zeo zerretxik korputzalde eskaz-eskazalak hauela. Baina izartute beste baik, erizen batek, ergazki bat atara zure egoerine. Zure konstantikin, zure aurrekarexakin da kontatetzazunaz. Ma o meno, hor dakazu, nivel 1-5. Claro, ez dutzu esaten, zu 3. Esate zolanik, ez dela kondo, ni ja eguale ordu bixina atenditu izan binaz. Da orientatibu, eta hori igual da nojuten gazen ima jakin gau antzoskola baltzak alderako nu, bari izazten lagurdu ordenadorak pita bestabela etxen. Pres bana, da igual alako xitan 5 minutura atendi igual jente bitxira bilelako. Baina jakin birdoguenara nun kolokabi gazen. Eta
askotan ere zenek esan etxen dabe. Gaur jente asko erabil eta dakasunaz, xaleke gaur asko zaino berrexati. Nahi bozu egon zain, nahi bozu, jun bixaran bolatu xure, ero herriko urgentzix eta junzeinke. Beste batzutan, denbora orientatibo bat emoten da, baina, klaro, medikuntzi hoxera, eta alta bat agatana, ondo horulakun pertsona batean zeure paziente txukin, bat okartu txen batzu. Eta bat esan da zen zeladore batei, pasaztaxun hori ara, porque giltzurrunekoak arrela koliku eta xe ikusten pasarau, eta bitxarten hau estropea azta, ero honen akompainantia esplikazio bat emunbiako bestera bateku, ero ja beste istripu, beste asunto batzutan ertzainak eta sartzen bat itarten, eta hau komplikaten azta, eta angura ja, zena egi pentsara guaten dute hau zela, eta zaino, berdau, gexa pentsaten baina, orduan, triajeko enfermerak batzutan etxen dabe hori biharra, intentati, esplikati, ni guten danak, behin, mendaron, egun txar baten, zala espera jun, eta arantzen ikontxena zen moron, esan. Gaur desastrire, egune, kaosara, jente askora, eta benetan pentsate zuen gaixotasune, ez dala urgenti, pentsate zuen pixarreretzi ambulatu esun, atendigu elzatxuela, ero beste pide batetik hori mozatxuela, bere pentsaten dut, honena esango litxakela, juti. Bata funzan bakarrik, bat, gaixotasun mentaleukan pertsona bat. Da zen eban, altzazen da zen eban, niri euleike, da june izan da zen eban, ostra. Beste hiru azaratu izin, esaten, on esatezu, jakin izatea jungo letxan ez da inoz. Baina neupe, larri aldixetan ez dakizu zelan abantzako naben egunak, eta beste guztikantxe behar zin. Orduan, nik ustako lezak asmati bate metodo bat, baina zinezko ikusten dute. Da ez dute, triajeko enfermera batzutan juten di, eta pixkatu orientaten dabe zemate harteko itxaron aldixeran, baina beti bestaz humore honeko, ero denporaz, ero pazientziz. Ni nahi neban galdetu, ze alderan bisotzea ero burure odola esaiati, ero oxigenu esaiati. Odola eta oxigenun artin aldi? Bai. Atzaren oxigenun egia berdana. Odolin, hor globulo gorrixetan enpatxata oxigenu du. Atzaren ditu bexa batzuk, oxigenu eruteko lekuta. Importantien era oxigenu aiatik. Eta oxigenu du odolinen astata. Orduan, esaten dagoenean leko batea odola ez tala ia, nire hau esan, horra lekure, ez dala horrek odolak darun oxigenoa, ja. Bai? Bai, ulertu dut, ezke, Bixar sortzi lagun bat irgaztat Durangon, Bixar sortzi martizenin, egoan operata estarritxik, trakeotomia ineukan, da aparatu goxe, ez da izan zeixen dakaren horrek. Eta, bueno, domekan jarri zan txartu viaje bat ukirau, eta berak pintxestan el aire acondicionado del avión me ha matado, pintxe bat. Eta domeka gabaz, usan urrentzix eta jaldakanoa junzin, ze itxoen bizar, bokuk kontuxu, eta ezin ataz horretik, eta, bueno, galdakano nehitzen zeo zer, galdetu ben bera operaban medikoa txik, ondarrutak bateko operatu bat da, baina bajan da mediku, eta, bueno, isatu ben etxea, zeo zer, emon da. Guak etxeko, eta ez da izan etxeko, eta etxea bisaldu ben. Aztelen oso txarra pasaban, gabe bai, martizen eguerdi izan, helikoterunen erubersaren kruzesea, eta ibiltzan. Lehenengo infartu emotzan. Ambulantxixakuk eta itzen zekusasune hoxe masajik eta hori, eta bixiera itzen, baina gerokun, kruzesea jasan da mediku esatzen, derrame cerebrala eukiban, porque no le llegó el oxígeno. Horretxatxe izan, nire galderi, ia, zuko odola txikizasunetik, odolan pasu, ia oxigenute, odola bardineri zen. Bai, hori da, horra iart ez zertzuk gauza pasazin, imposible ez da, honeatzea behatut eta datu bai, zerrek eruman horra egoera, baina hor, atzan egoeri izatezunezuk,
Itxo izan. Zikotan itxo. Bai. Bueno, ez egon derrami ukibabanen burun, lehena argazkixea gerturana, izan naleko batzute ez da egiten dudolik, beraz ez da egiten oxigenoik, eta gainetik horlekun hemorrazixi gertarik ebe bai, ezta? Leire, bizkat komentaten da benan galderen, ez idozin ingurun, kultura popularrin bada, zarritxan pasaten den gauza, entzuten dena, larrialdixen gora beranetara, junitxan, bueltan isaldu nitxuen, eta gero txartua junitxan, eta errak ari den, ez? Zuei hori aiaten datzen gauza bat, ez? Karagunero. Eta hori zen gestionatzen da, azkanin akatz bat da, ez akatz bat, o bada, o... Isaleki akatz bat. Egoera aldaketa bat da, zer da? Bai, isaleki akatz bat, batzutan akatzatik, akatza handixak etxen di medikuntzan. Zehatzaren erabakixak hartzen da bena pertsonatik, eta pertsonak akatzak etxen dabe, baina, klaro, ez da akatz oso larrixatik, ez? Pertsona baten bizitza esan matxuleikenak, baina esan da akatzak asko dizela, esan berde, hor egoera guztixetan geixengu ez dizela akatzak, ez? Dizela prozedura edo kaxotasun batzun evoluzinek, haude, sepsi baten kasun, pertsona bat alda jun arreti jasotea, etxe dutzen dixun, topa ondo, pinio temperaturit, eta mazazpitxe erdi. Hola, ze pasaten gazta, ez? Ze pasaten gatzu, ondo aztertu, aurrekailixak, batzutan inkluso odoleko proba bat, probak egin da gauzak egin, ikusi, medikukera bat ditzen da bena momentun, eta hor momentun, ez da ixe, nundik agarra, ez da? Usain izkazen moten gotzu, porque hori batzanen garatzen da gauza bat, ez? Intuizio hori horrekarixak atzik edo lokezea, igual esatezu, igual ametxela dako pixkatik, normalen ara eta mazazpitxe erdiaz, pertsona bat ondo gara esatik, haidetxea, ze honek atzanen, denpore gomitzazu evoluzionateko gauzen. Orduan, bizkatok erraguaren barrio konsultaten bara hau, segurazki, okertu bibara hori kaixotasun hoi, baina okerra bat horrikora eta horbestera baki batzuk hartuko hori. Gauza dara... Junzani, itxoten egualako junzan. Eta galdakan hone, hause hartute, gizonak, ez da gelitzu beramen, deitxutxa zuen, berado beratako, estarriko medikoai, bajan da. Eta etxea, honek ondo engotza, ez da izerre motzen, baina... Hombre, nik ez da nahi, hamen emoten da korporatibisti izan da, medikuk eta defendigo eta kauza, baina ez inot jakin ze pasakon zure lagunai, itxomen hori, suposatzen dut aldakanon mediko honataz, eta itxomen hori balora benin, balorako ben, ez da mediko bat ikusten da bena esan, hau ez da jumondo baina, bardin ozta, duletxea. Ondo balorata dagoesan segurazki, itxomena tapoi bateatxik, baina flema bateatxik basan, igual hori flemi bihuntzeko gauzak emotzen, otorreinu, beran otorreinu natxe bajan egon, bardin jotza, porque galdakanon betira otorreinu bat guardixan, orduan bera opera banaz bat, guardixako batek balorako ban, otorreinu balorari baban, Mendaron be, ez darreko talako gauza guztik, geukaten duten duz, otorreinu haideitzen zau, batzutan. Orduan, han berabakiko ben otorrenuk ikusi eban, ero ez? Otorrenuk ikusi eban, otorrena batek ikusiko ban, netxe berena bajan egon, eta erabakixak hartu dikosin, onduzte guzti. Zerraguanaren gorputzin pasaten, gero olanik ametzeko, infezini bat eguan, sepsi bat eguan kultibaten, atzaren okerro izana, eta batu zelako txartu amatxura ben, denpori pasa, eta erixotza baten amatxura hau. Atzetik, gaurtik atzea juti bat ezin eskure aztarrena atatik, ez da, nire opetza ondo usten imenela biharra, baina gatxera jakitxi. Baina, gorratik gara, oso gorra. Aurrera ingo, dakazu galdera? Bai. Bota. Imagina, ni etxetik gutu emana urgentzixeta, enazolako ondo sentiuten. Pertsonak klasifikatu da behin momentu, segurazumena, nivel 1, 2, 3, boste arte, hori zen momentu da. Ni etxetik banu, neu kontatetzaten
anekdota hutsakin, eta anartzez den zinegez eta temperaturiaz ja etiketa bat ipiniko uste, hori etiketi beste erabateko proba batzuk eta gero eratu. Adibidez, odol analizi bat horren etiketin aurretik ero atzetik da. Atzetik. Aiat ezen lekure datuk emontatu pertsonalak emotezu administratibo batek, sekretariaxo batek, eta gero, pasatezaz, bendaroko kasun erizain batea ziotea. Eta erizainak zukota eta zuen historietiaz. Zure konstantikin, zure aurrekaixak bat kasuz behintzat. Horrekin etxen dago. Puzzle bat, ordenadoreko programa bat ala, atzanin, ordenadoreko programa matematiko bat. Zuke puta bizenko hori zaztasunean. Bueno. Ordenadoreko programa bat ala, eta horretxek emotetzu zuri nivel bat. Eta ja etiketik pinitxera kasunen, gero juten da mediku, horrek etiketik balixotza, jakitzeko zu, ze horren aurretik pasako basaz, ero atzetik, ero ze horretik lau pasako bariz, ero doleko analitiketako batzu, ero ez, gero batzutan esaten di sorpresa, bai. Hori horan bara, ez? Niri horrek emot ez da... Ez nazaten hau ingorotena, Horrengo egun ezatea, kriston minea garela, lehenan ipinizun, ez? Kefaten dana, bereru lehen. Ez, zan horrek hipotesizak zi. Bai, baina ez atezune. Normalen kontrako efektu itxen da, bera. Ja, baina zuk etiketa bat ipini bat zu pertsona batei, eta hori etiketi ipintzeko kritexu bari berak kontatzune bakarrik, ez para iselako prueba analitiko ikatzetik, adibidez, tortezaz, ez da? Dani zuari naten ditik, porque presioa, porque unikatzen dizuzte izer. Eta ez da, dakat min bat, nik ez da mine simulaten, baina janti famora bai. Dakat min bat, hile minazela, minaz, dakat dakat mine nugu izango, bazta kakaetxen dakat min bat, baina ezke hilta, ez da izeta. Eta odola txendot, eta txartona, eta enfermerik esan gotzu, bale, txartokora zure aurrek alixetan, sano. Ixelako botikaik ez da gortzen, bueno, zure favorero kontra, klar. Konstantik hartuko zu. Mineakarren pertsona batek, bisotzeko frekuentzixi, disparata eukitzen dago. Arnazeko frekuentzixi, disparata eukitzen dago. Tentzinoi, disparata eukitzen dago. Zazenke, hiltzen zazela minez, baina zure bisotz taupa da, laro behire baluz. Arnazeko frekuentzixi, 15. Tentzinoi, ona barakazu, oxigenu bai, aurretik pertsona zani baza, zango zu. Venga, ba. Kristo minak asune. Dapineko zu prioridad bera pentsa dena, eta askotan torten dik eguan eta esatezku. Hori, ipinitzat 3 prioridadi. Porque ez da hilen berdela minez. Dakar, kristonan peiona eta kusiko zungorun konstante oso honak. Bota biztasko bat, baina pentsa dut zaino horrekela. Horretxenik izan da, bai, askotan. Ordenadoreko programi hor da, baina gero berba etxen dugu, bai. Beste batzuk goten dire bai, lo, ero mobilaz, hiltzen da zena minaz, eta junde, zena zata, ena ondo! Eta gero kortini itxi, eta amena, ez da izita jente guzti ez da horako, baina ez da erreza engainati, ez sistema informatiku, ez triajeko diseina. Ez da erreza. Bakat, galdera bat bizkat disparaten dut. Ezazu bi mobiletan funtzionatezule ez da. Eta, lehen deskantzen komentatzut, Bazkanin, lan bat gazetzen universidadein, uste zuen protagonismo. Baina kontatik dira hori. Bai, galdera bat aupelako tarti. Lan bat gazetzen Euskal Herriko Unibertsitatean osakidetzantzako, eta konkretamentera Euskal Herriko bi mobilak ze herrixetan kolokabil zen, denboran aiateko, edo alik eta lasterren da zen lekuta. Eta dakau, ez da, 2009an milioi bat dei egon zin ise larria lixeta osakidetzan. Euskadiko agerko dugu, ise milioi. Eta datuk, azken indi denporak, ez? Eta ikusten gendu zen kolunak, 8 kolumna numeruken. Denporak segunduko. Eta kontratu ginean, kolumna bat kutxeztuik, amerizazko nire zen gazoak kotxe. Eta denporak zin, lehenengo zutabizan, deie jasoten danetik, ambulantzixea ebizaten dagoen arte. Bigarren denpor izan, ambulantzixea ebizaten dagoen arte, ambulantzixik urteten dagoen arte bazak. Hirugarren ezan, aiaten dagoen arte zaurituen lekure. Laugarren ezan, zauritu atenduten dagoen arte. Bosgarren ezan, enbarkaten dagoenin ambulantzixea zauritu. Seigarren ezan, hospitxal aiaken dizenik. Zortzigarren, dana horantzin izan. Eta, klaro, tabla egizutziko ban.
urteten da beneko, eta aiaten dizeneko, denporak dagoa zen. Hortik aurrea. Ez zen, imaginateot, situazioa istripu batean, larrialdi zait, intensidad horrek, ez da? Baina ez zen, zeak hortakoaren numerua, emotie ambulantzian, ez? Osa, zelan da hori situazioa? Teknikoa horretan da. Tekniko batan. Teknikure, gu irukuten ambulantzian. Teknikure, zelen esaten gakoen txoferrak, eta txoferrak ez di ambulantzi iruten da bena bakarrik. Teknikuti, sanitaixuti europe bai, eta gozasko txen da, baina, ambulantzisako aparatak, radixu, bixaltzi, zentro koordinatzailea, zetanga zen, noa guzen, no xaiala zen lekure, no guzen urtetea, ze hospitxaleta guzen, eta zergazen etxen teknikun biharra esaten da normalin. Eta enfermeri eta enfermeru eta mediku, bezalako asistentzi zidan noten dira. Onke teknikuk amaitzen dabe gero zueluk ipintzen, Bai. Fenomenutitan, dana etxen dabe. Baina normalin horren temporak eurak kalkulatu dabe, mote hori, baina, klaro, segun ze egoeratan dan, bisotz geldi aldixetako katxarro, zoragarri batak, bisotzoko masaji etxen dabe, nolako robot balako xina, eta hori pintxin arduradunak eurak ipintzen dabe. Orduan, alako egoera baten aurrin, eurak ipintzen dabe hori, eurak agarraten dabe gaixu, eurak bajaten dabe eskidetatik, eta batzutan, medikuko lan duten da. Hori pini hori, onkendo hori pini zu hori, eta fon, eta klaro, repotegi beberak egon bitzan, zer egiztan. Orduan, hor galtzi, guztiz logikoa, egizten gazta. Baina uste, hor denpora guzti registrata zela, eta tegi guztik eta, Bueno, GPS bitxartetan, hori beste asunto bat, beste gumoten batako gara. Segunda bat, pelikulu. Berak entzun gotzu, baina pelikulu bat. Momentuz, ez dut uste danik, larrialdixetako espezializazio bat, ez da, medikuntzan. Eta horren aldarrikapenin, ibilixan zase, ero horretxe zebe egitixen egiko neukentzun horren ingurun. Doan hasiko na, mitine botaten egale. Bai, ez dakau larrialdixetako espezialitateak, barakixu karreria matxu eta gero mirdetzen den azterketa batana, horrek nota bat emoten da bena, eta notin arabera espezialitate bat edo bestean berdena. Gaur egunen espezialitateik espada etxen, ezileke sistema publikun behintzat biharreken. Orduan batzuk hartzen da familiako medikuntzi, beste batzuk hartzen da reumatologixi, beste batzuk hartzen da trauma, beste batzuk hartzen da endokrino, beste batzuk hartzen da Eta ez da, larrialdixetako mediku isateko espezialitate propixoik. Ez da. Orduan, urgentzietan biharratzen duen medikuok, geixenok, familia medikuaz, gustaten askunak larrialdixetan biharra etxi, eta geureka guzenu esatea, geuke Googleen behatute, baina horretako plataformataz, horretako erakunditaz, eta horretako talditaz, eta atzanen, geu autoformakuntza batak hau, eta horretxeaz formaten gaz, normali familiko mediku, intensibistan bat bebai, hortik ibilikora, eta beste frekiren bat bebai, beste espezialistaren manera bena urgentzixetan biherren, eta emergentzixetan ambulantzixan bebarden, ez da horko espezialitateik. Ordu nahi dagoen era bengoz, Europan, Portugal, Txipre eta Espainin, ez da bakarrik, beste guztixen bakarra. Eta nire egunera gure espezialitate bat egoti, aparte, familiko medikuntzea etxen dabenak, esati bokazionalagoa eta biharreko zurkuluk eta plazak hobeto bete alixateko bebai, zerin familia medikuntzan forman etxea, baina ez nahi ambulatosu biharreken, utzune bat desa. Ez da beste leko baten du biharretxea. Orduan, espezialitate propixu berdau, nire buenak hobeto formatauteko, zeuen seguride diatxik hobeto formatauteko, eta bakotxek eren lekun biharretxeko, eta horretan gabiz protesta. Beste galdera bat. Bala ere, goza behin, super ondo, hori baiela, bizkat aboa diablo etxen. Ze, ez adozu, jontez ez ambulatu esio bat, akar esatzen eguneako, zarratu etxen gaz. Ero ulertu emirdou, komprensibu gizan igaz, eta dena. Baina hor daz, baliabidik. Jozuk eta aztertzen dabe, baliabidik ambulantzixak zelaniko beto erabili. Horrek danak, interesantixak gora, algoritmu. Baina atzan indeze baliabideko kurura zen. Eta, klaro, ni presnaz, esateko zaino binaz, porque beste bat hartatu bir dabe larrialdixe daukena,
Baina adibidez, nik ikusten badot da zela 10 ambulantzia, infinito ambulantzia baleoz, herri bakotxak 2 ambulantzia baleok ez bara izan dana. Baina hor da, baliabide kopuru zenbat ipintxozun, askoz zerbitzu urgentiagoa, bizkorragoa, askoz bizitzak esa salbako litzakez, eta dana. Orduan, nik ulertzen dut, genti protestatzen da benin, zuk ezati, ulertu bizuet, ulertzen dut, baina zuk bebai ulertu bide bebai, gentik baliabide gehiago askatzi eta baliabide horren aldarrikapena etxi. Orduan galderi izan. Ikusitxe zenbat ospitxal da zen, mendarroko estiloku zenbat ospitxal da zen, kruzez estilokuk da zenak espezialidadean hitzak. Ikusitxe zenbat ubi da zen ambulantzixak edo ambulantzixak normalak da zela. Jake Txipre, Portugal, Espainik ez daukela herrialdixepe, ezta? Orokorrin estandar europeo batzutan, biztanleko kopuru eta eremu zabalera txiketa konparata, ze goeratan ikustezuzuk, larrialdi erretik. Osea, ona da, ertaine da, txarra da, Neupe, zateko, ona bada, posago aguantako. Nik uste dut ontsi momentun, Grabatzen dugu, lehenengo, errazo egin monbitzut. Bai, hau ulertzik, neirot, sortzi, badako xe barne reflexini molun, ez konformati, baina igual bizkat bibidar pentsati zehatxik dan norbera zain, baina neiroten erabe bai, pentsaten duguenin ez gazela ondo hartatute izan, ero gexe gazela zain, ero gure mediku faltan izela, ero ez dakagoela neku asistentzi, protesta berdan leku. Nirot, reklamazioneko horrexan ipintzi. Nirot, astebeteko lista despeni bara, eze gure medikuk triaji niri pasaten gaztan nahi txuriren ezin izutzolako importaik, sino que lau mediko gitxera zelako ambulatoxu. Ez albuku bai eta ez da izen ero danai igual protesta. Biarren danai, igual aretxei. Horke, biarren da, ez? Pini berde reklamazioneko horrexan. Eta protesta berdan lekutan. Eta nik beti animaten du jenti, mesedez, idatzeko zu, hause, eta registrunen sartuko zu sartu berdan lekun. Ontxe momentu Euskal Herrixe ondora, larrialdixak aten dute oso ondoraz, ambulantzixak 0, presentaten di eroseinen etxin, ikuspegi orokor baten, atentzen dut bikainera lasango neuke. Baina, ez da relevo generazionik, mediku topateko gerua eta arazo bexaraz, eta ontxera errementaten hau dana, ez da lehen arretako medikorik, ez da, orduan, gure otzon, arek ontzungun ezaman periodiko meba, biskata kostumbara nikoa zela, ez da, ondorren esparako mediko, bat kotxia, dute biskata lutzatxua juten, eta lago xe disparatik, guk medikutz, gure residentik amatxura benak, mendarone formari zen egoiarrak, residentik, formari zenetatik erdixak urgentzixetan nahi dabe biarrain. Baina ora formakuntzire, familiko mediko molo. Orduan, da politika bade bai, familiko mediku kubri berdi zenetik, ez danetik ambulatoxetan iku biarrik, residente guztik ipiniko txuela ambulatoxetan biarren. Eta orduan, gure ospitxaletan ez da kontratu ikengo. Orduan, geu anotxeko da jente bai, zatezku, baina familiko medikut izenetik, da guztietzago, baina guztako espezialidadik, nondik atako bago medikuk. Izango balitzak ambulatoxetan posposita zela segura kanatozela mediko guztik, baina txartoraz ambulatoxetan. Ambulatoxetan ez du jentik. Ez da nahiko medikuk universidadei kriston noti. Ez izartu jentik ikastea. Mediko faltira errementaten leko guztixetatik. Eta gure gotzonek eta kuadrilik etxenaren bakarara oztopuk ipini. Eta gu besti irakurketa bat da, baina emoten da osasun gintza publiku kraketxeko, eta danok eure seguro preba kontratateko, eta denpori harina juteko, eta eure... aldabenak aldabena, diru bakazu eta albozu paga bixar, datorren hastin baik, bixarre hartatzeko klinika prebau baten, diru gorretxetakora, esango. Orduan, hortxera eskortzen arrakalak. Osasun gintza prebau bat, negatzen, osasun gintza prebau bat, non
mediko magnifiko eta fenomenala eta zen, baina ez tan exigiten nire espezialidade bat hor biharratxeko. Haude, batzutan pentsaten osasungintza pribaun kategoriako profesionala eta zela, leko batzutan ez da bermatzen horrek medikuok iselako espezialitateik dakarrenik bez. Ez dut esaten leko guztixetan, ez da leko batzutan. Orduan, biharren politika bat osasungintza publiko indartzeko, guztiz kontrako nesetzen. Orduan, gauzak entendiu bai, baina konforma ez, eta protesta berde. Gazu txamei, eta honetxean zamatxuko. Ni neuke zein txendaren ez da politiko gutatzen da benak erabakisa. Keuli Paris, ontzatatzen dut, Destina Paris ez du ontzatatzen baina etxo bat, konkreto bat, osakidetza ez da londo. Ez? Eta beste zozen dira. Ni horreaz, adotnaz, nik izaten dutena dela. Ez irekein batu eta parlamentu gortxetakoraz, eta sindikatu gortxetakoraz, aparte de bat abestia izan jarri, eta eskuntza zeo-zeata, horreaz ataten da moroma bardinotza, zaintzia esata, estatutua esata, beste zeo-zeaz. Baina azkakin beti bitxen gaz, atzata horrea, denik horixen ere burun ez inoz hartu. Eta etxen hau karrea. Esaten do, bale, ez da ondo, zertzo propostaraz, partu batxe zen, venga, bangen, egin da egun zeo-zer. Nebli, bizitzi, amaitzen daka, ezkerroko etapan nazartute, egun urtean gopenina ez da, elazkutimaz, ez da, baina ez dut esan, beste etapa baten. Ondukak ez dugu baina, bardinotza, sindikato mailan, parlamento mailan, beste mundu mailan esateko, este es un sitio para buscar acuerdos, algunas esan dira con el dutzen da den. No para echar siempre bat abestia, zoze botaten neoti, nanik horretzen falti hartzen dut itzala. Zagartu izan ero leide izan, ontsu momentu ordan azekaro, izan leide izan leke, andana, eta, karo, hortxe gemotestar neau, genbrote ditzen gazela leku, errezin baino, protesti izan direla, ez dakarrik esan. Handinen bitxotak aten, emporiaz, medikuntzako hor, protestak digei gauzatute, zelako jarrerak egon dizen. Ondala, minutera, baina egeraz. Baina, karo, hortik aparte gerokun amente, ezigitzi bat eukibiro, beba izateko. Laba txorradak esatie bat abestie, bat urratxe zen urtxe. Zetanak dimizine eskatu birabe, dara dimizine, bine eskarik, dara. Nik zatu dut, gaur, zaratu dimizinoi, eta erakun bizak lehi ekartzen bada, esangoz destezine, lehi dimizinoi, eta horretik ez dut inkontzen dut. Horretxe infantil bilatzen dut. Que tiene que ser algo más de pésimo papel de protesta. Amen. Ados egoti bestik ez da gauza konpontzeko gerroen dire eta akordexu nortu egin. Hori egin indiscutiblea gauza bat ez zientzen ditzen amentzat, dira tarkatzen. Bueno, konforme?